Eta Espiritu Santuaren izenean, Jainkoak esan zien, ara, zuei ematen dizkizuet lurrazalean diren azidun landare guztiak eta azidun frutarbola guztiak. Hoiek izango dituzue janari, abere, zeruko hegazti eta lurrean arrastaka dabiltzan bizidun guztiei berriz, belar ezea ematen diet janari. Eta hala izan zen, eta egin zuen guztia oso ona zela ikusi zuen Jainkoak. Eskertzen zaitugu. Gure lurra magatik eskertzen zaitugu. Zeru itxasoagatik Eskertzen zaitugu. piztia berekin Eskertzen zaitugu. lore landarekin Eskertzen zaitugu. lore landarekin Eskertzen zaitugu. eskatzen dizugu bete baratzak fruituz Eskatzen dizugu. zelaiak belar lorez Eskatzen dizugu. izadia ederrez Eskatzen dizugu. zu zerbitu zaitzagun Eskatzen dizugu. zu zerbitu zaitzagun eskatzen dizugu. Gure aita Zeruetan zera, santu itzan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. emain duzuan montako guria, Barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diogunez gero. ez gaitzazuntzi tentaldian erortzen, baina atera Gaitatu gaitzetik, bihotz handi eta eskuzabal zaitugun aita Jainko maitagarria, dena guretzat eman diguzu eta gu zuretzat egin. Bere inka ezazu arren gure eskuetan utzi diguzun lurrau, gure izerdiz eta zure uriz eta beroz lagunduta, eman dezaigula fruitu gozo ugaria, lurraren magaletik zu aitatzat ezagutu eta bere inkatu zaitzagula, etengabe Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Agur Maria, gracias betea, jauna da zua zerazu, andre guztien artean, eta bere inkatua da. Zure sabeleko frutua Jesus, Santa Maria Jainkoaren ama, erretu ezazu pekatariogatik, orain eta gure hiltzeko orduan. Amen, Jesus. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagon, humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruke jauna. Cristo erruke. Erruke jauna.
gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari. Eta gurean arreko komisariei. Hain eta ere zailugulako, gorazazu, bereinkatu azu, gorespen zuri, hauspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bitos, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erroki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinaldean jarri bizaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren atara. Amen. Egin dezagun otoitz. Pentekoste misterioaren bidez jauna, herri eta jendealde guztietan santutzen dezu zure eliza. Isurritzazu Espiritu Santuaren doaiak mundu zabalaren gainera, eta berri itzazu orain fededunen bihotzetan evangelio zabaltzearen hasieran errukiz egin zenituen mirariak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoloen eginetatik. Iritsi zen Pentekoste eguna, eta ikasle guztiak elkarrekin leku berean bildurik zeuden. Bat batean zerutik os bat etorri zen. Haize bolada indartsu batena bezalakoa, eta haiek zeuden etxerena bete zuen. Suzkoa bezalako mingain batzuk agertu zitzaizkien. Banatu ziren hauek eta bakoitzaren gainean gelditu. Guztiak Espiritu Santuaz bete ziren eta hizkuntza arrotzetan mintzatzen hasi bakoitzari espiritua ematen ziona bezala. Bazen egun haietan Jerusalenen judutar jainko zalerik asko, zerupean diren herri guztietakoak. Hotsura entzun zenean, jendetza handik bildu zen eta harriturik gelditu norberaren hizkuntzan mintzo zirela entzunda. Harri eta zur eginik honela zioten. Ez aldira bada Galilearrak hizketan ari diren guzti hoiek? Nola entzuten diegu bada bakoitza geuren jatorrizko hizkuntzan? Gure artean badaude partiarrak, mediarrak, elandarrak, badaude Mesopotamian, Judean, Kapadozian, Ponton, Asian, Frigian, Panfilian, Egipton eta Zirene ondoko Libian bizi direnak. Badaude erromatarrak, judutarrak eta proselitoak, greziarrak eta arabiarrak. Eta denok geuron hizkuntzan entzuten diegu, jangoikoaren mirariak adierazten. Jauna, esana? Bidal ezazu jauna, zure arnasa. Bidal ezazu jauna, zure arnasa. Ene anima goretsu jauna, guztiz handi zaitut jauna, ene jainkoa. Bai ugari direla jauna zuk eginak, zuhurtasunez eginak zeharo lurra zure sorkariz betea dago. Bidal ezazu jauna, zure arnasa. Aurpegia gordetzen baduzu ikara dira, arnasa kentzen badiezu hiltzen, beren hausetara bihurtzen. Zure arnasa bidaltzen baduzu izatea ematen diezu, lur azala berriartentz duzu. Bidal ezazu jauna, zure arnasa. Izan beti jaunaren ospea sekuletan, postu beti jauna berak eginetan, atsegin bekio nere loeloa, nere poza da jainkoa.
Iragezazu jauna zurea arnasa. San Paulo apostoloak Korintotarrei. Zenideo, ezin dezake inor esan jauna da Jesus, Espiritu Santuaren eraginez izan ezik. Era askotakoak dira doaiak, baina bat bera espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bera jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bera guztiengana dena egiten duen jangoikoa. Bakoitzari guztien onerako ematen zaio espirituaren agerpena. Gorputza bat izanik ere, atal asko dituen bezala, eta gorputzeko atal guztiak asko izanik ere, gorputz bat diren bezala, berdin Kristo ere. Gu guztiok, judutar naiz greziar, menpeko naiz askatu, espiritu berarengan bataiatuak izan gera. Gorputz bat bakarra izateko. Eta guztiok espiritu bakarretik edan dugu. Jauna esana? Aleluia. Etxe batean bildurik zeuden ikasleak, ateak itxita judutarren beldurrez. Sartu zen Jesus eta haien erdian zutik honela esan zien, bakea zuekin. Hori esanik, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere bakea zuekin, aitak ni bidali nagoen bezala, nik ere bialtzen zaituzte zuek, eta hori esanez, aizeman zuen haien gainera, eta esan zien, hartzazue Espiritu Santua, zuek pekatuak barkatzen dizkie zuenei, barkatuak gelditzen zaizkie, eta lotzen dizkie zuenei, lotuak gelditzen zaizkie. Jaunak esana. Urteroko ohiturari eutsiz, naiz eta ekainean izan, baino Sandonatoko Ama Birjinaren irudi ederrau, irudi historiko hau, aspaldikoak bere jatorrizko etxera ekarri dugu. Eta eskatzen diogu urtero bezala gure herriaren alde egin dezala. Eta gure lanak, eta gure lurrak, eta gure jendeak zaindu ditzala denak. Ama Birjina goiko laguntza hori eskatzen dugu. Gaur egun, bestelako lanbide askozaz ere modernoagoak ere badaude, eta informatikakoak, eta zer, baina denetarako laguntza eskatzen digu Ama Birjinari. Ez bakarra, nekazaritza eta abeltzaintzantzako, horiek ezinbestekoak ditugu, baino baita ere gaineko lan guztietako laguntza, bitartekaritza, babesa eskatzen diogu Ama Birjinari edo jangoikoari Ama Birjinaren bitartez. Eta aurtengoan Pentekoste egunez elkartu gera hemen. Gaurko ebangelio honetan agertu zaizkigu halako zenbait ezaugarri nolabait azpimarratu, aipatu nahi dituzte. Lehenengoa da apostoluak, Espiritu Santua hartu aurretik ikaratuta zeudela. Ateak itxita judutarren beldurrez, esaten digu evangelistak. Hain zuzen ere, haiek bazuten Jesus iztua zegoenaren komentzimentua berarekin egoten ari baiziren, baino adorea falta zuten. Bildurtuta zeuden. Espiritu Santua hartu arte Pentekoste egunean ez zuten adore hori eduki.
Eta horrek gogorazten digu, bai fedea konpartitzeko adore hori Jainkoaren doai direla. Ez direla guk, gure kabuz, gure bertutez, gure inteligentziz egin ditzazkegun gauzek, baizik eta Jainkoaren doaiak ditugu. Entzuten dugu baita ere, Jesusek zen olako saludua egin zien apostolei. Pakea zuekin. Usten dugu Jesusek, Paskoan batez ere piztu ondoren, beti pakea eskaintzen duela. Leon, 14. gure aita santuan aurreneko hitzak ere, hoiexek izan duziran. La pace sia con tutti voi, hola esan zuen. Pakea izan dira zuek guztiokin, hola izan Leon 14. aita santua. Jesusek, bere apostoluak, Paskoan, piztuera ondoren, saludatzen zituen bezala. Eta hor hartzen gira, pakeak zen olako garrantzia duen. Eta baita ere da beste doai bat Jainkoari eskatu behar dioguna. Bai norberak gure bihotzean, bai gure etxeetan, bai gure herrian, baita mundu zabalean ere. Begirada bat egiten badiogu munduari ohartzen gera zen olako gatazkak, sarraskiak, gerrak, injustiziak ikusten diran denetik. Eta guk Jainkoari pakea eskatzen diogu, bereziki Espiritu Santuari gaurko egun honetan argi ditzala, batez ere agintarien eta buruzagileen buru horiek loko pakea lor dadin mundu osoan. Beste aldetik ikusten dugu apostoluek poza hartu zutela, Jesus haiekin zegoela sentitu zutenean. Guk ere hala egin behar dugu. Jesusek agindu zigun. Ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkenera arte. Eta sentitu behar dugu bere presentzia. Esan zigun, bi edo gehiago nire izenean elkartzen zelatelarik, ni han egongo naiz zuekin. Jesus gurekin dago hemen sandonatu nire gaurkoan. Esaten digu baita ere, gelditu dela gurekin Eukaristian. Bere presentzia errealean gelditu da gurekin, gure janari, Jesus. Hor dugu baita ere Eukaristian. Gelditu da baita ere Jesus premia daudenengan. Hauetako txiki bati egiten diozuena, niri egiten didazue. Eta nahi du ala senti dezaguna. Norbaiti edozer gauzatan laguntzen diogunean Jesusi berberari egingo bagenio bezala da. Gero baita ere eskatzen die Jesusek, bialtzen zaituztet, berri ona zabal dezazuen. Hau da, berri ona Jainkoaren doai bat da, baino ez dezakegu gorde, ez ikaraz, ez guretzako bakarrak lotxaz. Baizik eta konpartitzeko da, horrek ez du esan nahi, erabat ibili behar egunik, sarmoiak eta egiten. Baino bai, bildurri gabe, koherentziaz, fedea estimatu, eta bestek ere ikus dezatela estimatzen degula. Eta Jainkoak laguntzen digula baita ere. El día de Pentecostés también, y con esto termino, es un día en el que se manifiesta de una forma especial la universalidad de la salvación de Dios, la universalidad del mensaje de Cristo, la universalidad de la Iglesia. Digamos que Pedro, cuando sale al balcón en Jerusalén, había gente de muchos lugares, porque era una fiesta que atraía cantidad de gente de otros lugares a Jerusalén. Y Pedro habla en arameo. En aquella época, la lengua más común, la que sabía más gente, como hoy en día, si nos vamos a Dinamarca o nos vamos a India o lo que sea, es el inglés, el idioma con el que más o menos podemos entendernos con un porcentaje alto de la gente, o en muchos lugares por lo menos. En aquella época era el griego koiné, el que hablaba mucha gente. Sin embargo, Pedro no habló en griego koiné, habló en arameo. Y cada uno le entendía en su idioma. Venían de Arabia, venían de la zona de Siria, venían de distintos lugares, venía mucha gente y todos le entendían. Y esto nos recuerda, por un lado, esa universalidad que ha querido Jesús que tenga su iglesia, es decir, que en cada lugar, en cada cultura, en cada lengua, está arraigada. No es una especie de cosmopolitismo que da igual, no, sino que se arraiga en cada cultura, en cada idioma. Y por otro lado,
eso no nos separa de los demás el tener una cultura distinta, sino que nos une. El que es diferente es igual hermano, sea de donde sea, del continente que sea o del planeta que sea. Todos somos hijos de Dios y tenemos que sentirnos así. Eskatzen dugu Espiritu Santuari guri ere eman dezaigula bere indarra, bere argia, Jesusen piztuerak poztu gaitzan eta poz hori besteekin konpartitzeko gauza izan gaitezen. Sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita alguztidun, zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut, haren zerbakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obilatua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bakea nagusi izan dadila gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian eta mundu zabalean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko Meza Santuan bereziki aste hontan egin zaizkigun Teresita Gorriti eta Milagros Buldain bere lehen urte hurrena gogoan hartzen dugun Bizenta Ezkurdia eta Enrique Arregi jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizu eskaria Jesu Kristo jaunaren bitartez. Amen. Zerulurren egilezeran Espiritu Santua zagoz eta bete bihotzak piztugan maitesua Jaiko jauna, Espiritu Santuak argiago ager dezaigula opari honen misterioa. Zure semeak agindu zigun bezala eta eraman gaitzala hark erakutsitako egia bete-betean ezagutzera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna dauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen ona
eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun betireko horri. Pazko misterioa bere betera eraman nahirik, Espiritu Santua bidali zenuen gaurko egunez, Kristorengan zure seme-alaba egindakoen gainera. Espiritu hori izan zuen Elizak bere harima sortze egunetik. Espiritu horrek ekarri zituen herri guztiak jainkoa ezagutzera. Espiritu berak elkartu zituen, fede beraren aitormenean, pekatuak hizkuntza ezberdinetan banatutakoak. Horregatik, Pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeru talurrak goresten duten, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana da goralmena. Beneinkatua orain da beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana da goralmena. Beneinkatua orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada honetardo hauek zure espiritua inxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horiakoa bekatzea, zure benioza, dugu aitortzen, zu jaunaren horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Bereziki, Milagros, Teresita, Bizenta eta Enrique. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoak guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan berri zure izena, etor berri zure renua, egin berri zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ondako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, markatzen diegun bezero. Ez zaitzazu zitentandian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea Jesu, erregetza, zurea ospe, ta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluen bakea guzten dizuen bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baiztera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, Ez naiz zelatzen ere etxean sartzeko, baina sartzen da monez.
Eta bukatu horretik, gure hildakoen aldeko erresponsa egingo dela. gogoan hartuz, bereziki, aste honetan intzaizkigun, Teresita Gros, handera urte bete izen Bizenta, eta Enrique. Eta gure difuntu duzu. Beti, beti gozoriona, gure hilegi eman jauna, betiko argi zabalean, zure argiak argi izan. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, gure aita, santu izan zure izena, etorri zure erreinua, egin zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur erremontako ogia, barkatu gure zorrak, gure gure zornei, barkatzen gure zero, eta ez dute bertabian erortzen, baina atera gaitzen. Jainko jauna, zuk ematen dizkiozu Elizari zeruko doaiak, zaindu ezazu beraren gantz, zuk eman diozu grazia Espiritu Santuak indar gaitzala beti, eta hartu dugun eukaristiak eraman gaitzala salbabenaren betera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eginka zaintzatela jainko guztiaduna gaitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia.